Baionako gurutze gorriko dendak ez ditu jantziak onartuko doaintzan martxoaren 31 arte, izan ere tokirik gabe gelditu da hainbeste jantzi biltzeko. Horren arrazoiaz hitz egingo digu dendako arduradunak. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Iker Elosegik Euskal Herriko fauna gida izeneko liburua argitaratu du. Gurekin izan da amaitzeko alokairuak mugatzeko elkargoak harturiko neurriaren aurka helegitea jarri du FNAIMek, hau da Etxebizitzen Profesionalen Federazioak. Paueko auzitegian jarri zuen urte amaitu aitzin helegite hori eta jarraian entzunen ditugu, baita aldaren erreakzioa ere. Astera goaz! FNAIM Higiezin Agentzien Federazioak helegitea eman du Lapurdin alokairuen prezioak mugatzen dituen araudiaren kontra. FNAIM Federazioak dio joan den azaroaren 28an Lapurdiko kostaldeko 24 herritan indarrean sartu zen araudia ez dela aski zehatza. Ez dute begionez ikusten hilabete bateko epea bertzerik ez izatea, dekretua sinatu zen momentua eta indarrean sartu zen egunaren artean. Ez da iziarri garbia. Hauniz likuak badie, oino ez ongi eginak. Orduan, bi urtetako hila da, bi urten buruan berriz ikusiko da. Nire ustez, beha egon behar da piteat, baina oikotz ez da bat ere argi. 220 jabe biltzen dituen taldeunek ez du helegiterik eman, merkatua arautu behar dela diote, argiki, baina ez zola, ez Ipar Euskal Herrian indarrean den alokairuen mugatze horrekin. Ez da gaizki hori egitea, baina argitu behar da. Bakizu badie hiru prezioak. Bat le plafon, gero behiti eta gero goiti. Baina goiti hortakotz, zer egin behar da. Surfaz habitable hori da importantena. Baina balkoiak, terrazak, parkinak, garajak, horiek nola alokatu behar die. Inposak batzen die, horien gainan ere. Hori denak argitu behar die. Hori da base bat, baina lan hauniz bada hori egin beharra. Guk salatzen dugu FNAIM federakuntzak elegite hori egitea. Jakinez gehiago dena erabaki hartu zelarik, proposatu zutela eta diskurtso bat bazutela egiteko agentziak behar zutela alokairuan mugatze horren kontrola egin eta haiek hori proposatzen zuten eta orai ikusten dugu hori ez baitute lortu, azkenean kontra egiten dutela eta haien egiazko aurpegia erakusten dutela eta kutsiz ez dutela bat ere nahi alokairuak mugatu izaitea eta guk hori salatzen dugu. Ipar Euskal Herrian ezkerreko 3 diputatuek eta Frederik Espainiak senatariak diote helegitea onartezina dela. Ma première réaction, c'est de me dire que... Errekurtsoa eman izana deitoratzen dute, guti batzuen interes pribatuak ez baitu, herritarrek duten eskubidearen gainetik egon behar. Je pense à la politique du logement. Alokairuen mugatzea, botere legegilearen borontatea dela gogoratu du, hirigune elkargoaren buruzagi nagusiak, neurria baitezpadakoa dela dio ere. Ipar Euskal Herriko hautetsiak argi dute araua beharrezkoa dela, hemen familia askok beren irabazien 140 etxe bizitzan xautzen baitute. Alokairuen mugatzearen araudia azaroan sartu zen indarrean Lapurdiko kostaldeko 24 herritan, alde guztiek diote goizegi dela bere eragina neurtzeko. Baionako gurutze gorriak ez ditu gehiago doaintzan egindako jantziak onartzen ahal gehiegi dituelako. Aplikazio ezagunek jendearen gehiegizko kontsumoa eragin dutela diote arduradunek eta horregatik askotan bizpahiru aldiz edo inoiz erabiliak ez diren jantziak jasotzen dituzte. Shein eta Temu bezalako aplikazioen agerperarekin, Martin Cartierrek azaldu duenez, jendeak prezio basuan geroz eta jantzi gehiago erosten ditu, bizpahiru aldiz eman edo botatzeko. Baionako egoitzetan toki gehiagorik ez dutela azpimarratu du eta aterabide gisa, arduradunak esplikatu du kontainer batzuk alokatu behar izan dituztela. Horrek erran nahi du hilabetero alokairu gehigarri bat ordaindu behar dutela, zilekia ez den zerbait. Pour mettre le stock de vêtements, non, c'est pas logique. Jendeak ekartzen dituen jantziak hemen sailkatzen dituzte laguntzaileek eta normalean ohikoena da emazte eta aurren jantziak topatzea.
Gurutze Gorriek jasotzen dituen jantzien 30% soilik gordetzen du. Azken urteetan jendeak ematen dituen jantzien kalitatea ere okertu dela diote. Ce qui est dommage aussi, c'est que des fois dans les poches, il n'y a pas que du bon. Il y a quand même une dégradation dans la qualité de ce qui nous est donné. Eskuratzen ez dituzten dohaintzak jantziak birtziklatzen dituzten enpresei ematen dituzte, baina hauek ere gainezka daude. Elles sont inondées de récupération, elles savent plus où les mettre. Birtziklatuak ziren jantzi horien 80 Afrikako herrialdeetara bidalia zen. Atik dendako arduradunak azaldu duenez, orain Shein eta Temu bezalako enpresek garaikoak ez diren kolekzioak bertara bidaltzen dituzte eta hangoek lehentasuna ematen diete jantzi berriei bigarren eskukoen atea guztiz etxiz. Plutôt que de récupérer du seconde main. Baionako dendara heldu den bezeroen perfila aipatzean, Martin Cartierrek dio ez dagoela perfil zehatzik. Batzuk beharra izan da prezio txikietan erosteko xedea dute, baina besteek ordea modan jarri den vintage kontzeptuarena bila datozte. Donc du coup, ouais, c'est tous les profils. Arduradunak nabarmendu du kalitate oso honeko jantziak topa daitezkera dendan. Gurutze Gorriak, Quicksilver edo Galerie Lafayette bezalako dendekin partaidetzak dituztelako. Eta horri esker, jantzi berriak prezio oso basuetan eskaintzen dituzte. De très beaux produits neufs à des prix voilà, qui n'ont rien à voir avec ce que vous auriez payé en allant dans ce type de magasin. Martxoaren 30 arte beraz ezingo dira jantziak utzi Gurutze Gorrian. Aldiz, etxegabeentzat estalkiak eta gizonezkoen jantzi beroak onartzen segitzen dituzte beharra handia delako. Iker Elosegi laborantza munduan oso ezaguna da, Euskal Herriko laborantza ganberako kide eta orain naturaren ganduen pasioa ezagutuko dugu liburu bat kaleratu baitu. Euskal Herriko fauna gida. Lurralde osoko faunaz, naturaz eta bide batez, eizaren, hartzaren, otxoaren eta antzeko gaien gainean ere aritzen da liburuan. Ez katalogo bat edo gida klasiko bat, baizik eta ulermen gako batzuk proposatzea irakurleari. Eta ulermen gakoak bada argazki asko bat dira, alde batetik, eta bestetik gako batzuk emaitea zendako ikusten ditugun abere horiek halako eremuetan, eta zer gertatzen ari den. Ari dira edatzen, ari dira tipitzen, klima aldaketarekin oso posible da, Mare Euskia, oso posible da izokina desagertzea betigotz. Oso posible da amuarrainak desagertzea hitza handia da, baina posible da, posibilitateetan dago, uraren berotasunarekin bakarrik. Ura berotzen delarik, oxigeno gutxiago da urean, eta oxigeno hainitze berruten eta arrain mota horiek desagertzen dira. Ez da katalogo oso bat berak aukeratutako espezien zerrenda bat baizik, erabat subjektiboa. Urari lotuak direnak, oianari lotuak, baserriari, mendiari eta basamortuari bardeekin esaterako. Euskaraz egitea deliberatu du elkarrekin. Hemen inguruko ogoi abere aipatuko dizkidazu eta nekezuko egin duzu. Eta frantsesez edo espainolez, baina euskal izenekin orain gutiago. Eta hori da, azkenean inguramenarekin izan den lotura baten galtzearen erakusle. Eta horrek ni personalki min egiten daut. Eta kuriositate hori zabaltzeko egin dut hau, jakinez, ezagutzen dira zerbait, maitatzen da eta saiatzen da kasu emaiten eta babesten duen baita. Aurkezpenean, ohartarazpenak geroz eta jende gehiago ikusten baita mendietan, eta oreka eta neurria behar direla nabarmentzen du. Mendi eskualde batzuk, ez dakit agorgilean ondartza bat bezain beteak. Eta ez da berdin ondartza batera joetea edo mendian ibiltzera, eta mendian, larrun batean main dezagun, ikusten dira jende batzuk sekuran mendian ibili ez direnak, egiendako arriskoak atzen dituztenak. Ni izan duela ez aspaldi senpereko suhiltzaileekin lan bat egiten, eta egien aktibitate nagusia da helikopteraz jende ateratzea larrunetik kolpatzen baitira. Eta masifikazio bat suhiltzaileak lan arazteaz gain da baitare inguramenari buruz ze arazo sortzen aldituen ere ez. Eta larrunen badira erosio fenomeno batzuk oso harrigarriak direnak. Eta ondorioz, bai, pionistasunaren aldaketak ikus daitezke ere bai. Biologia eta agronomia ikasketak egin zituen Ikerrek laborantza gaietan usu izaten dugu eta bideetan eta gainera naturazalea ere bada, bereziki hegaztizalea. Ekologiari buruz, babesteari buruz eta laborantzaren eraginaren inguruan ari zaigu Euskal Herriko fauna gidan.
Iluma talde lapurtarrak bere 7 urteko ibilbidea itxi eta oholtzatik jeistea erabaki du. Bi diska plazaratu dituzte azken 3 urteetan, eta zuzenean beren musika entzuteko azken aurreko parada Baionako Luna Negra aretoan izan genuen. Non Xabi Etxeberri eta Ximon Garat lagunak izan zituzten alboan, azken aurreko dantza honetan dantzakide izateko. Azken kontzertua asteburu hontan emanen dute Donibane Loitzuneko gaztetxean. Ikusentzuleok Ilumarekin gaurko agurra. Itxegi!